Gaur Errepublika, Gerra Zibila eta ondorengo urteen inguruko gertakizun bat aurkeztuko dugu hemen, pertsonai ezberdinak eta haien bizitza ulertzen lagunduko diguten dokumentuak klik bakar batean edukiko ditugula, azaldu nahi dizuet. Izugarrizko ekarpena da hau, herri mailan eta Gipuzkoa mailan baita ere. Animatu nahi ditut herritar guztik saltxeatzea hemen. Hau izugarrizko tresna da guretzat, gure iraganerako eta gure etorkizunerako. Izugarria da hemen egin den lana, ikusiko duzue, honen atzean zer da on, ilusioz betetzen hau gaur hau aurkezteak. Eta tira, hain dagokigu guri, ba, webgune hau osatzen jarraitzea, ze ikerketa, lau urteko ikerketa izan da, eta lana hemen dago, baina seguru gaude, egunez egune, ekarpen gehiago egongo diala, orduan jungo geha hau aberasten. Gaur aurkezte dugun webgune hau ez dago bukatuta, eta seguruenik ez da inoiz bukatuko. Ze papereak muga badauka, paperean sartzea hainbeste, baina honek ez daka mugarik. Guk gaur goizean bertan beste bilagunako errepublikar baten dokumento bat jaso dugu, goizeko behatzitan, eta goizeko behatzitan ba honek aukera ematen digu dokumento hori hemen zintzilikatzeko eta pertsona horren historia idazteko. Paperak ez du aukera hori ematen, aldiz, honek aukera hori ematen du. Honekin esan nahi dedana da, hau, hemendik aurrea, Aritza Kultura Elkartearen lan tresna izango dela, eta Aritza Kultura Elkarteak nahi duena da, hau, herritarrek erabiltzea, baina baita ere guk hemendik aurrea jarraituko deun ikerketa guztia, ze gure asmoan jarraitzea da, nolabait, ba, honen bitartez publikatzea. Guk garatu dugu pixkat web horri hau, hasieratik aritzakin elkarlanean erabaki izan ba nola izan martzun pixka diseinuak eta ze funtzionalidade behar zitun gehien bat web horriak. Eman nahi izan zen erraminta bat herritarrak dokumentazio guzti hau aurkitu ahal izateko modu errez baten. Ikusten zuen bezala zerbait bisuala eta modernoa izatea erabaki da, mobiletan, zein portatiletan, zein pantaila erresoluzio ezberdinetan ikusteko aukera beharrezkotzat jotze zen. Beste alde batetik dinamikoa izateko importantetzat jozan Aritza Kultura Elkarteak beak gestionatzeko moduko web horri bat izatea. Horretarako erabilian plataforma Joomla plataforma da, eta pixkat aukera ematen dio Aritza Kultura Elkarteai estik esan duen bezala, ba, artikuluak sartzen juteko, dokumentuak eta abar,